Enpresaren izena ZB da. Herrilan publikoetako makinak egiten ditugu. Hasi ginenean 18, momentu honetan 46 lagun gaude. Zure arazoak gure arazoak dira. Bezeroekin, azoketan, existitzen diren beharren gaineko informazioa hartzen joaten zara. Zein behar dauden eta etorkizunan nondik nora doan ikustezakezu. Guk apustu bat egin genuen, inbertsioak egin ditugu, produktuan bertan gauza asko inbertitu ditugu. 2004 urtera arte gure ekoizpenaren 80% harrobietan oinarritzen zen eta 20% birziklapenean. Gaur egun aldiz alderantzizta. Urte honak gure eskaintza handitzeko aprobetxatu genituen, lan eremu berriak aurkitzeko alegia. Nik uste dut, duela urte askotatik berrikuntza arduratu garela gure enpresan. Hau da, berritzeko mentalitatea izan dugu, berrikuntza erreala, produktuan ematen dena. Agian kudeak eta alorrean berritzea falta zitzaigun, ez? Enpresa aurrera eramateko moduan. Eta aukera polita zela iruditu zitzaigun, egutegi bat egin eta ordu batzuk eskaini genion. Guretzako, gurea bezalako enpresa txiki batentzako, oso garrantzitsuak diren orduak. Baina azkenean ateratzen dituzu, proiektu bat egitea interesatzen bazaizu, egiten duzu. Entonces, nos interesó. Orduan interesatu egin zitzaigun, eta aholkularitza enpresa baten laguntzarekin, gure berrikuntza agenda egin genuen egun erdiko 5 jardunalditan. Gure enpresatik 7 pertsonek hartu genuen parte, eta oso pozik gelditu ginen proiektutik atera zenarekin. Del proyecto. Y ahora es muy importante. Nik uste dut oso garrantzitsua dela kanpoko pertsona bat egotea, aholkulari bat. Baina ez edozein, enpresaren benetako egoera zein den ulertezakeen bat izan behar du. Hau da, enpresaren problematika, bertan dauden pertsonen perfilak ezagutu eta guztia zuzen jartzen lagundu aldigun norbait izan behar du. Agenda bizi bat izaten saiatu gara, ez da eredu mugiezin bat izan, ez da gutxiago ere. Aldatu programarekin, departamentu komertziala berrantolatu dugu. Ekoizpenean sartu gara. Departamentu teknikoa aldatu dugu. Lehen IGG atala bulego teknikotik banatua zegoen. Orain aldiz dena batera dago. Laguntza teknikoa ere martxan jarri dugu. Antolaketa guztia aldatu dugu ia. Niretzako esperientzia oso ona izan da. Jendea oso motibatua sentitu da eta benetan funtzionamendua eta langiroa aldatu eginda. Jendearen parte hartzea oso ona izan da, agian zailena rolez aldatzea da. Izan ere pertsona batzuk modu jakin batera gauzak egitera ohituta daude eta beste batera egitea, baina elkarlana oso ona izan da. Ez dut uste momentuko moda bat izan behar duenik. Denboran iraun behar duen prozesu bat izan behar du. Emaitzak urte batzuen ostean ikusten dira. Hau da, ez da orain hasten naiz eta listo.